zeinek esperoko luke zu Hondarribin irabaziko zenula? Bai, hala da, no? Hemengo puerto hauetan da enaiz hain ondo ibiltzen, enaiz salia puerto luzetan, da gaur ondo toko zait. Iesaldiaren apostu egitea askotan badu errekopentza. Bai, hori bai. Saiatzek gagu iesaldian eta ibiltzen, da gaur adez ondotea da, eta hori. 3 minutokin jaizki belen, behan, ez genuen espero, bagenekien zu agon Marcelatzean, baina zu oso indartu zaude, bagenekin, pasean astetatik, baina esan bezala, ez zenuen inorrek espero 3 minuto joko aguantatzea, eta gero jetxieren, ezke denbora gehiago irabazia zu. Bai, hala da, ez ni koraka mantendu dut denbora aliketa gehien aguantatzen, da gero beraka, dana ematea. Eta errepente batian, bidasoa itzuliko lehidar zaude, azken etaparen zain. Bai, hori da, berbihar zemoz jutean, karrera oso gorra da, eta aurra aguantatzen duen. Ibili zinatela pasaren astean etapa hori ezagutzen, oso kabroia dela, diseinatze kabroia dako bidasoa itzuli honetan, baina zer espera dezakezu, ze 100 kilometrotik eta egun dira sua gongo da eta su handia. Bai, hala da, baina gu bintza ekipo onak hau, oso fuertiak hau, eta aurra aguantatzen duen. Zorionak. Eskerrik asko.